Nafar hegoaldeko uzta, euskarari puska. Horixe izan zen iragan udazkenean 100 lagunen lanari esker aurrera atera genuen kanpainaren lema. Emaitzak ez ziren makalak izan. 8.000 saski banatu eta 112.000 euroko ekarpena egin genion Nafarroako zona no baskofona izendatuko euskalgintzari. Baina ordutik negua joan da, eta udaberriarekin bide berriak urratzera dator herrigora. Nafar hegoaldeko nekazari zein ekoizle eta Euskal Herriko kontsumitzaileen arteko bide berriak urratzera hain zuzen. Izan ere, gure xedea, Nafar hegoaldeko produktuak Euskal Herritarren eguneroko kontsumo ohituretara ekartzeko aukera bat eskaintzea da. Esaterako, urtean 24 zainzuri lata eta 20 litro olio kontsumitzen badugu, zertan ekarriko ditugu antipodetatik Nafarroan bertan primerakoak edukita? Ahoz aho zein internetez elkar zirikatzen jaioa gara. Eta ez da berria norbere lantokian, ikastetxean edo euskaltegian eskariak bildu eta banatzeko ohitura. Formula horixe erabiliko dugu hainbat herritan, Nafar hegoaldeko produktuen urteroko kontsumo erreferentziak sortzeko. Auzolanaren bidez taldean antolatuta, adibidez Eibarren 50 lagun eta familiaren eskaerak herrian bertan modu zentralizatuan jasoko dira. Era honetan, ekoizleei produktuen banaketa lanak erraztuko zaizkie, eta horrela, kontsumitzaileek prezio erakargarrian eskuratu ahal izango dituzte produktuok. Apirilean, oliba olio virgina extra eskatu ahal izango da, 5 litroko bidoietan. Ekoizleek ezarritako jatorrizko prezioan. Olio konbentzionala 16 euro eta erdian, eta ekologikoa 22 euroan. Ekainean berriz, kontserba loteak eskatzeko tartea zabalduko dugu, zainzuriak, orburuak edo piperrak besteak beste. Adi beraz, zuen herri eta auzoetan, lagun artean batu eta zabaldu. Nafar hegoaldeko uzta eskutik eskura.